Hostia. Gaur ezakia. Ze orduak? Puta, telefonoa galdu inxuan. Zer medio zatoz? Atzo gauian galdu nuen duintasuna. Aurkitu zuei o... Ba, ustot gaurko esan zeuz garri duzkoela. Momentu bat. Hau izan leke? Bai, hori da. Kerrik asko. Ba, zuretako. Urrengoa mesedez. Bai, egunon. Kei trainenekin hasi naiz eta pixua galdu dut, topa duzu, Eta zenbat kilo edo? Ba, bost edo inguru izango zian. Ba, usto, bai, eta momentu bat. Hau izan leke? Bai, hauxe, justo. Ba, zuretako. Vale, eskerrik asko. Agur. Urrengoa mesedez. Haupa, egunon. Behitu, hartzen, oinatiko labormetra irralizen gaiz parte hartzen, eta ez dakit, zozu faltatxozu. Grazia galdu du, ez dakit. Ba, lehen peso batzuk etorri da grabaikia, eta gauzatzu jare dago. Igual ondo berzaut. Dauz sokia, kanika bat, metxerua, kasete bat eta Milan borragoma bat. Eta Luisenako pintzak. Baina graziaik ez dau. Sentitio. Kerrik asko. Bai. Urrengoa, hostia! Ia, aiz. Hostia, barkatu. Telefonoa galdu dut. Beste bate garri batzuen, no ez? Ba, bastante akot, bai, baina zelako da zeuria? Samsung ba... Bai, hoi bakarra dau. Hau izango da, Oiok! Bale, ba, zuretako. Eskerrik asko. Bai, esorratik. Venga. Agur. Urrengoa, zuzu azkena, ezta? Bai, Egunon. Fuera! Abientzin nazionaletik nator, eta franko galdu du. Ikusi osue?